Kaixo, nire superfamilia eta supertxikiak zer moduz gaude gure superboterak entrenatzen, azten ziur nago baietz. Gaurkoan, sinismen mugatzailei buruz arituko naiz. Bai, agian askotan entzungo diazute hitz honekin, baina oso garrantzitsua da erabat, ohartzea zer daukagun hemen barruan sinistuta, bai? Horrek markatuko dizkigulako hainbat jokabide gure bizitzan. Ematen du beti kaso egiten digula gauza negatiboei, positiboei baino agian buruaren joera da. Baina hemen jarraitzen badezute erakutsiko dizuet nola ezabatu edo nola libratu sinismen mugatzaile hauetaz. Gehatuko zean erekin, ziur nago baietz. Aurrera superfamilia eta supertxikiak. Beraz, supertxikien lehen liburuan argi azaltzen dut nola garbitu behar ditugun barruko sinismen okerrak. Nola sartu zaizkigun? Oso erresa, bere garaian, sentimendu negatibo fuerte batekin, ekintza jokaera zerbait, sinistu dugu egiatzat bezala, naiz eta guretzako kaltegarria izan, hori daukagu, sentimendu hori daukagu sartuta. Baina berri ona da kendu daitekela eta sinismen mugatzaile kentzen dugunean sentimendu hori ere badijoa gure barrutik eta garbituta gelditzen gea. Ohartu garenean horrelako sinismen kaltegarri bat barruan dugula eta urteak hilabeteak edo denbora bat eman dugula hori sinesten eta guri min emanez, hasieran oso nahastutak ibiliko gea edo sentituko gea. Baina lasai, hori da lehen pausoa, sinismen hori joan dadin. Orduan lasai egon, behatu emozioak eta utzi, arrazoitu eta utzi joaten. Onartu ala izan dela eta joateko modu bakarra hori, hortaz ohartzea dela eta joaten uztea. Emozio erauntsi horrei eutsi eta joango da ustuz, bai? Gogoratu zaite beti gu askoz gehiago garela sinismen horiek baino. Askotan usten dugu hori garela, sinisten dugun hori garela, eta ez da egia, behaketa egin behar da. Beraz, sinismen hauek gure bizitzatik uxatzeko bi pauso errez daude. Lehen pausoa, hautematean datza, ohartzean datza, kalte egiten digun sinismen hori ikusi eta konturatzea. Adibidez, nire bizitzan dena perfecto egin nahi badut edo hori uste izan dut egin behar dudala eta ondo dagoela, azkenean estres horretan ibiliko naiz ez, dena ondo egin behar dut, bestela zerbait oker dago nire barruan, ezta? Gainera oso barnean dugu eta behin eta berriz ateratzen da, automatikoa da, ez gehazta konturatzen. Bai, gure bizitzako parte bada, hor barruan dagoena, ezta? Bigarren pausoa ikusi ostean, ordezko bat jarri behar dugu. Guk nahi duguna, demagun, dena perfecto egin behar dut, kalte egiten didanez esan, bizitzaz disfrutatu nahi dut, merezi dut, ezta? Eta zarra azaltzen den bakoitzan, berria jarri behar dugu, behin eta berriz. Txikitatik jaso ditugu mezuak, gurasoen partetik, irakasleen partetik, aiton emanon partetik, eta bar. Sinismen horiek
nondik datozen konturatu behar gea. Kultura, erlijioa, telebista, sare sozialak, edozein izan daiteke. Orduan, zer da importantea? Positibo pentsatzearekin ez da nahikoa. Askotan gauza pentsatzen dugu eta gorputzarekin beste bat sentitzen dugu. Agian, demagun amari ez disgusto emateko, edo egin behar duguna hori dela pentsatzen dugulako. Beraz, nire proposamena da jarrezazu hemen azpian, esalditxo bat kalte egin dizuna zure bizitzan, pentsatu eta ohartu. Eta hemen denon artean, ordezko esaldi bat jarriko dugu, plazerrarekin gainera. Bai, lagunduko zaitut. Ados, denake helduak eta txikiak. Bale, aurrera superfamiliak eta supertxikiak.